Uratu gigabateko zuntza, pinguikor linea gigamugagabeekin, telebista laukadekoa eta Netflix, hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta bi wifi mesh amplifikadore adimendun barne. Euro eskualdeak kohesio soziala eta ekonomikoa indartzeko helburua ezarri du 2027 urterako. Inigo Urkullu lehendakariak, Maria Txibite Nafarroako presidenteak eta Alain Rousset Akitania Berriko presidenteak hartu dute parte, plana aurkezteko Donostiako Miramar jauregian egin duten ezohiko batzarrean. Inigo Urkullu lehendakaria. Urte igaru eta gero, mugaz gaindiko eremuan gizarte ongizatea, kohesioa, elkartasuna eta aniztasuna sustatzeko helburuei eusten diegu. Horrekin batera, euro eskualdea tresna eraginkorra da lurraldea osatzen dugun erakunde, bazkide eta eragileen arteko lankidetza egituratzeko. Euro eskualdea aniztasunaren aldeko lankidetzaren adibidea da. Mugaz gaindiko gure realitatearen aktore ugari bizi gara. Aniztasuna eta lankidetza dira plan estrategiko berriaren bi oinarri garrantzitsu. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ardu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Urriak 28 ditu gaur, osteguna da, eta atzokoan Euskal Herria Bildurekin aurre akordioa lortu ondoren, inoizko aurrekonturik handienak aurreikusi ditu Nafarroako gobernuak. 5.200 milioi eurokoa izango da, aurtengoa baino 8% gehiago. Horien erdia baino gehiago gastu sozialerako erabiliko da eta susperraldirako bultzada izango direla espero du Nafarroako gobernuak. Elma Saiz Ekonomia eta Ogasun Kontseilariak uste du erabateko akordioa lortuko dutela Euskal Herria Bildurekin. Bestalde, apustu etxeen eta joko aretoen gaineko neurriak gogortu egingo ditu Eusko Jaurlaritzak. Besteak beste, arautuko dira joko aretoen eta ikastetxeen arteko distantziak, establezimenduen kopurua eta horien artean gutxienez izan behar den distantzia, esan bezala, zaharreren kontrola eta publizitatea ere arautuko da. Ikastetxe arautuetatik 150 metro baino gutxiagoko eremuan eta establezimenduen artean gutxienez 500 metroko distantzia egongo da. Gainera, datozen 3 urtetan ez da joko makinak instalatzeko baimen berririk emango. Era honetara egin nahi dio aurre Eusko Jaurlaritzak arazoak sortzen dituen jokoari. Eta ekonomia alorrean oraindik ere igarri da mikrotxipen krisia. Nafarroako Volkswageneko lantegiak aste honetan zehar 2 etenaldi izango ditu. Lehena astelenean bertan izan zen eta bigarrena bihar izango da. Mikrotxipen erdi eroaleen falta horrexegatik hain zuzen. Oskar Barinaga Volkswageneko langilea da eta Lab sindikatuko delegatua baita ere, pantaiaren beste aldean dugu. Eguerdion. Eguerdion. Esan bezala, aste honetan 2 egun egingo duzue etenaldia, biharkoa izango da bigarren egun hori. Zein sentsazio dago langileen artean? Bueno, bai, zuk esan duzun bezala, egoera nahiko arraroa, samarra da, naiz eta ohituta egon, urte berezia izaten ari da. Adibidez, enpresak astero biltzen gaitu, hurrengo asterako ekoizpena emateko. Gaur adibidez, jada bildu gaitu hurrengo asterakoa emateko. Ja esan digu, hurrengo astean, 4 egunak lan egingo ditugu. Astelena jaia denez, orduan guretzat berri ona da. Bueno, ikusiko da ea zen norabide hartzen duen honek, baina hala ere, ez dakite egoeraren hausnarketarik egin duzuen, mikrotxipen krisi honen gaineko hausnarketarik, ea unean uneko gauza puntuala izango den urte honetakoa, pandemia tarteko, hala erroan edo sakonean dagoen arazo baten isla ote den? Bueno, gu ez dugu uste strukturala denik, gaur egoera da, mikrotxip gehiago behar dira,
batez ere mugikorrak, tablet, joku elektroniko gehiago saltzen ari direlako, eta mikrochip horiek banatzen ari dira, momentuz ez dago guztientzat. Baina gure ustetan, datorren urterako egoera hobetzea. Bien bitartean baita ere, klima aldaketari aurre egiteko politikak eramaten ari dira aurrera, eta besteak beste kotxea geroz eta gutxiago erabiltzerako deia egiten ari da. Ez dakit autogintzako sektoretik nola bizitzen ari zareten aldaketa hau, eta nola ikusten duzuen baita ere sektorearen etorkizuna? Bueno, guk ez dakit kotxea gutxiago erabiliko denik. Argi eta garbi dago, erabiliko den kotxea, bai, garbiagoa izan behar dadin. Bai elektrikoa, bai hidrogenoa, ez dakit. Volkswagenen apustu nahiko indartsua egiten ari da eredu elektrikoaren alde. Arazoa da, gaur egungo ekoizpen volumena bera fabrikatzeko langile gutxiago behar direla. Orduan, arazo bat, hurrengo urteetan ekoizpen volumena mantentzen bada, jende gehiago. Orduan, behar duguna da volumen handiatzea. Hori esek beraz etorkizunerako erronkak autogintzako sektorean, Oskar Barinaga, Volkswageneko langilea eta Lab sindikatuko ordezkaria. Eskerrik asko goren izategatik eta animo. Venga, eskerrik asko zuei, agur. Eta bien bitartean, Euskadiko industriak 2050 urterako zero emisio neto lortzeko konpromisoa hartu du. Udane Arbeo. Datorren igandean hasiko da Glasgown klima larrialdiari aurre egiteko COP26 izenaz ezagutzen den Nazio Batuen urteko goi bilera. Honako honetan 25.000 pertsona inguru espero dira, politikariak, zientzialariak, gizarte zibilak, kazetariak eta industria ordezkariak besteak beste. Alok Sharma COP26ko presidentak azaldu du helburu nagusitza dutela igoera termikoa 1,5 gradutara mugatzea, eta horretarako datu zientifikoek adierazitakoaren arabera atmosferatik ateratzen dena baino karbono gutxiago ekoitzi beharko dela. Hain justu 2050 urtean zero emisio neto lortzeko helburua dute. Bestalde klima aldaketak gehien eragiten dien komunitateak eta habit naturalak babesteko egokitza da asmoa. Testuinguru honetan Arantxa Tapiak Euskadiko Net Zero Superindustria klusterra aurkeztu du. Ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailburuak adierazi duenez, hori izango da lehen urratsa Euskal Industriak munduko ekonomia foroarekin 2050 urterako zero emisio garbi izateko duen konpromisoa betetzeko. Azaroak 3 aurkeztuko da ekimena eta 4ean Euskadik sinatuko du eta izango da mundu mailan World Economic Forumek martxan jarri duen ekimen global baten parte. Ekimen honekin Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako industriaren deskarbonizazioaren aitzindari bihurtu nahi du Jaurlaritzak. Esan genezake Euskadin isurtzen den guztiaren 46% gutxi gorabehera industriatik datorrela. Eta hori deusestea, hori jaistea izugarrizko erronka dugula eta horretarako pres gaude momentu honetan. Klima larrialdiari aurre egiteko bide horretan bestalde Jaurlaritzak argi berdea eman dio 2021-2024 aldirako energia trantsizioaren eta klima aldaketaren planari eta 3 helburutan oinarritu dute. Berotegi efektuko gasen isurketa 30% murriztea du helburuetako bat. Bestalde batetikan energia berriztagarrien kuota azken energia kontsumoaren 20% izatea lortu nahi da. Eta Euskal Lurraldeak klima aldaketaren aurrean duen erresilientzia garatzea, ziurtatzea eta gaur egungoa baino handiagoa izatea. Plana Euskal Autonomia Erkidegoko energia trantsizioari eta klima aldaketari buruzko lehen legeari buruzko aurrekaria da. Lege hori tramitatze prozesuan dago gaur egun eta horren bidez Eusko Jaurlaritzak Europak ezarritako helburuak bete eta arau horietara egokitzen den lehenengo eskualdeen artean kokatu nahi du. Bestalde, CNIk uko egin dio 13/13 auzian parte hartu zuten agenteak identifikatzeari. Berria egunkariak jaso duenez, epaiketan lekuko eta peritu gisa deklaratu duten hainbat guardia zibilek, onartu egin dute CNIko kideek 13/13 auziko polizia operazioan eta baita ikerketan ere parte hartu zutela, baina CNIko buruak Espainiako Auzitegi Nazionalaren eskaerari uko eginda, azkenean zerbitzu sekretuetako agenteek ez dute epaiketan deklaratuko. 13/13 auziko epaiketak bihar jarraituko du Espainiako Auzitegi Nazionalean, ondorioen eta zigor eskaeren berrespenen edota moldaketen txanda izango da.
Beatriz Artolazabal, Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailburuak Euskadiko Memoria Historiko eta Demokratikoaren legearen aurre proiektua aurkeztu du Eusko Legebiltzarrean. Proiektua ganberara heldu berri da eta datozen hilabeteetan izapeditu eta onartzea espero da. Sailburuak nabarmendu du biktimen memoria, errekonozimendua eta erreparazioa sustatzeko legea izango dela. Hala ere, oposiziotik Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea den Julen Arzuagak uste du testuak anbizio falta duela eta oroigarri utza dela. Anbiziorik gabeko legea iruditzen zait, oso listoi bajua jartzen duzue, aipatzen duzue hainbat politika gaur egun egiten direnak eta gobernutik, diputaziotik edo udaletatik egiten diren politika dira eta orain arte behintzat lege babesik behar izan ez dutenak garatu ahal izateko eta esaten duzue, aipatzen dituzue biktimak, baina nik pentsatzen dut frankismoaren biktimak ez daudela erdigunean. Lege hau konmemoratibo hutsa da, jasotzen dituzuen neurriak konmemorazioak egiteko dira, eta biktimak nik pentsatzen dut dekoratua direla, eta ez helburu, ez erdigunean kokatuak daudenik. Eta estatuaren biktimek azken egunetan jasan dituzten humilazioak eta irainak salatu ditu Egiarizor Fundazioak. Hain zuzen elkarbizitzarako pausoak eta biktima guztien aitortza mahaigaineratu den aste berberean. Pilar Garaialde, estatu terrorismoak heldako Pablo Garaialdearen alaba da eta Egiarizor Fundazioko kidea. Pantaiaren bestaldean dugu, eguerdion. Eguerdion. Esan bezala, azken egunetako gertakizunak salatu dituzue, batez ere instituzioetatik datorren isiltasun hori. Bai, egia da 10 egun hauetakoak azpimarratu genituela atzoko agerraldian, ez da? Baina atzetiken eta aspalditik datorren zerbait da. Badirudi edo bada, indarkeria neurtzeko garaian, segundan nondi datorrena den bi makil edo bi modu erabiltzen dira, ez da? Eta adibide bezala jarri genezake adibidez, orain dela hilabete bat edo sare herritarrak martxan jarri zuenen bizi guztirako kartzeleratzen aurkako kanpaina bat, hori nola kriminalizatu zen, ez da, eta zenbait sektore politikok nola ultraeskuindarren argudioak bere egin eta kanpaina hortan parte hartu zuen. Eta beste alde ikusten dugu, estatu terrorismoaren indarkeria esplizitu goratzen denean, sektore politiko instituzional horiek nola isildu egiten diren erabat, ez da? Eta gainera gertatzen da, deklarazio horien aurrean isiltzen direnean, nolabait estatuaren indarkeria legitimatzen ari direla. Urriaren 18ko deklarazio horretatik tiraka, mahai gaineratu zen biktima guztiak, gatazkaren biktima guztiak, aitortzearen behar hori, baina luze dabilen aldarrikapena bada zuk ondo azaldu bezala. Bien bitartean Ramon Jauregiren hitzak ere entzun ditugu, ezta? Esanez PSOEk ez duela inongo erantzukizunik galen inguruan, zuek hori entzuterakoan zenolako sentsazioa duzu edo zer iruditzen zaizue? Gal estatu gai bat izan dela hori garbi dago, ez da. Eta gainea gertatu zen, ondo gogoan izan dugun bezala, PSOE gobernuan zegoela sortu zen zerbait izan zen. Orduan, pentsa, ez? Eta bere gobernuko goi kargudunek izan ziren, gero epaituak izan ziren bakanak, eta erailketak egon ziren, zaurituak izan ziren, sekulakoak gertatu ziren. Orduan, nola ez da izango beraien erantzukizun politiko bat galen jarduera? Noski, dudarik gabe. Eta hori bezala badaude gauza gehiago ere, ez dakit. Esteban Maga esaten ze oztopoak jartzen dituzten, adibidez sekretu ofizialen legearen aurrean, ez da? Hori aldatu eta ezabatu dezaten eta agerian jarri behar bileketenean hor gertatu diran zenba gauza eta estatuaren estoldetatik eta segurazki arduradun politikotatik eratorriak izan ditezkenak, ez da?
Bai, aipatzen duzun bezala Estatu Espainiarretik ez dago ez aitortzarik, ez erreparaziorik, ez justiziarik, ez egiarik, ez ikerketarik, bultzatzerik, baizik eta kontrakoa, ez da, azpimarratu duzun bezala, eta besteak beste ikusi dugu baita ere Villarejoren hitzak, lasai asko ez da, ez, estatuko indarkeria gure aipatuz, ez, horixe ere bada, existitzen den impunitatearen isla. Bai, dudarik gabe. Imagina dezagun, adierazpen horiek etorri izan balira beste indarkeria bat besteko edo goraipatzeko. Bueno, fiskala bere alasiko litzeke ofizioz lanean, ez da, eta, bueno, ikaragarri gertatuko litzateke. Baina, honekin, indarra ematen zaio impunitateari, eta hor parte hartu dutenai, alako lasaitasun bat ematen zaie. Isiltze horrek gauza asko esaten ditu. Eta hori, lasai egon daitezela, impunen jarritzeko moduan direla. Hori da behintzen ere iritzia, bai. Azken egunetan ere azaleratu da, ez da, gutune bomben auzi hori, eta horren aurrean euskal instituzioen jarrera nola baloratzen duzue? Atzo pixka bat azaldu genduen bezala, ez da, iruditzen zaigu erabat lotsagarria dela, ez? Bereiek ari direnen zoru etikoaz hitz egiten, eta ari direnen esaten bereiek direla nor besteen nola jokatu behar duten eta besteen kalitate etikoa neurtzeko bereiek erreferente eta ahalmena dutela esaten dutenean, aldi berean, estatuaren indarkeria gertatzen denean, erabateko isiltasuna da gordetzen dutena, ez? Orduan, horrek birbikitimatze gaitu, humilatzen gaitu, baina eske erabateko onartezina da, zergatik zinismo gehiago ez da erreza. Tamalez, egoera hau, ez da berria, ez da, luze jotzen duen egoera da. Nola aurre ikusten duzue etorkizuna, nola irauli daiteke testu inguru hau? Hasteko, egingo balute, beste eskatzen dieten hori bereie beteko balute, ez litzeke hasiera txarra izango. Ez litzeke txarra izango. Zeren, eta dudarik ez dago, zure etiko aurka ez naiz hasiko nire nola ba, baina esan egitena da, bestei eskatzen dien hori betetzen hasiko balira, ja pausoak ematen hasiko liratekela. Mezu horrekin, geldituko gara, Pilar Garaialde, eskerrik asko gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Eta non dago Mikel, dokumental honenaren Goya sarirako aurre hautatua izan da. Amaia Merino eta Miguel Ángel Llamasen, edo Pituren film dokumentala, Goya saria irabazteko lehian parte hartzeko aurrez aukeratu dituzten 15 proiektuetako bat da. Gaurtik aurrera, Ipar Euskal Herrian ere ikus daitekeen film zinematografikoak, ordena kronologikoan azaltzen du Mikel Zabaltzaren bizitzaren testuingurua, 85ean Donostian atxilotu eta Intxaurrondoko Guardia Zibilaren kuartelera eraman zuten erarte. Eta gaur estreinatuko da Bilboko Arriaga antzokian Altsasu antzeslana. Maria Goirizelaiak idatzi eta zuzendu du pieza eta ahozko epaiketako transkripzioak izan ditu abiapuntu. Euskaraz emango dute lana gaurkoan eta gazteleraz ostiralean eta larunbatean. Eta astebururako kulturre proposamenak ekarriko dizkigu, ostegunero legez, Irati Agirrazkunaga aktoreak, eguerdion ongi etorria. Eskerrik asko, Leire, eguerdion bai. Lehenik eta behin, Mamiak kolektiboaren ogiak hizketan baleki estreinatuko da bihar Gasteizen. Zertan datza obra hau? Bueno, egia esan obra edo antzeslan nahiko berritzailea da, edo horrela adierazi dute sortzaile, kazetaritza performatiboa lantzen dutela, esan zuen Txema Ramirez dela Piztina komunikazio arduradunak elkarrizketa batean. Eta, bueno, azken batean egitasmo honekin Gasteizko historiaren baitan ahaztuta dauden zenbait pasaizo berreskuratu nahi izan dituzte, ezta? Bihar zenatuko da, esan bezala, Oian Ederren Gasteizen arratsaldeko 7:00 eta Mamiak kolektiboaren obra honetan ikusiko dugu disziplina desberdinetako sortzaileek parte hartu dutela, ezta? Alde batetik Marina Suárez izan da zuzendari eszenikoa,
erantzu lekuek hartu du arte zuzendaritzaren pixka bat erantzukizuna. Josune Belete Mendizabal ikusiko dugu aktore lanetan, aktore bakarra izango da berak, eta gero gidoia Edu Zelaietak egin du, historia azterketa edo Ander Gondrak bideratu duelarik, eta esan bezala Txemar Ramioi de la Pistina egon da komunikazio arduradun. Bueno, eta nun kokatzen da historia hau? Bueno, 1826 urtean kokatzen da, Gasteizen, lehen karlistada da, eta Josefa de Mujika izango dugu bertan holtza gainean protagonista. 3 egun barru alargunduko dute, bere senarra hilko dutelako, garrotez hilko dutelako bertan Gasteizko plaza. Dirudienez 1200 soldadu ingelesen heriotza edo egosten diete. Erruduna da, ez da, horren inguruko eta beste hainbat egi edo errealitate edo muntaiaren inguruko antzeslana izango da. Eta bihar, 7etan izango da estreinua, baina gutxi gorabehera ordu erdi irauten duen antzeslan honen ostean solasaldia eskainiko dute Mamia kolektibokoek, eurekin hitz egiteko aukera izango duzu. Bertaratzen bazarete, bertan ikusiko dugu elkar. Horixe Gasteizen beraz, eta Bilbon ere bada hitzordurik, Bira kulturgunearen urte hurrena ospatzen ari baita. Hori da, bai, atzo egin zituen justo 5 urte Bira kulturguneak, Erronda kalean, Bilboko Alde Zaharrean kokatutakoak, eta 5. urte hurrena ospatzeko hainbat ekintza prestatu dituzte, antzerki, kontzertu, tailer eta abar, ezta? Atzo bertan egin zuten lako tertulia musikatua Fito Rodríguez eta Carmelo Landak, asteartean Anari egon zen, beteta egon zen Bira, baina horrez gain, datorren asteazkenean adibidez, No vales más que yo liburuaren inguruko solasaldia eskainiko dute Leire Iguren idazlearekin, eta ostirale horretan kontzertu edo dantzaldi irakurritako dantzaldia izango du DJ Titibum eta Arrate Hidalgorekin, eta horrez gain Birako agendan ikusi dezakezuenez, azaroaren 3. astean beste hainbat ekintza prestatu dituzte. Momentu honetan web orrialdea eraikitzen ari dira, baina bai Instagramen edo Facebooken jarraitzeko aukera duzu, hainbat sorpresa antolatu baitizuzte 5. urte hurren honetarako. Eta emakumeen sorkuntzak ere tokia izango du, asteburu honetan zehar, izan ere Garaion sorginguneak jardunaldi batzuk antolatu ditu. Hori da, bai, emakume sortzaileak plazara deitzen dira jardunaldiak, edo Garaion sorgingunetik luzatutako gonbita. Ekintza batzuk hasi dira dagoeneko, baina adibidez, asteburu honetan larunbatean Idoia Zabaletak natura eta dardara soinu paseoa sortu du, seguro oso polita izango da, kaskoekin egingo du. Bertaratu bazarete, jakin guzu, Garaion sorgingunearen ingurua izugarri ederra dela, gainera bertan dago, Bizkaitik ere bertan dago 3 ordu laurdenetan iristen zara, eta Idoia Zabaletak bihar larunbatean 11etan eta ordu batetan paseoak egingo ditu, sarrera doakoa da eta euskeraz egingo ditu. Eta hurrengo egunean, egunean bertan, larunbatean bertan, Jara Solanok bataioa jakuzi batean banaka entzungai izeneko basaioa prestatu du, toaia eta bainujantzia eraman behar duzu, bertaratzen bazarete, eta goizeko 11etan hasi eta arratsaldeko 7 arte eskainiko ditu saioak euskaraz eta gazteleraz, baina txanda hartu behar da honetarako ere, beraz gauza oso bereziak, eta gainera larun batean hori, baina igandean ere, asteburu pasa joateko asma duzue, igandean ere Garaion sorgingunean eguerdiko 12:30 Eneritz Artetxe izango dira, Maider Galarde eta Idoia Hernandezekin batera, 3 egongo dira, karambola hirukoitza saioa edo, pixka bat egitasmoa konpartitzen, olerkiaz, musikaz, osatutako saioa da, eta emakumeak, antzerki giroan eta artetan eta duen paperari buruzko, gogoeta da, edo erreflexioa, horren egoerari buruzko ikuskizuna eskainiko dute. Eta hortik aurrera ekimen gehiago egongo dira Garaionen, baina, asteburu honetarako nik uste dut oso polita izango dela, batez ere Idoiaren paseo musikatu hori. Planik ez da faltako beraz asteburu honetarako Iratiak Irrazkoenaga, eskerrik asko gomendio hauen guztiengatik. Eskerrik asko zure Leire, bai, eguna izan. Eta ostegunero legez musika zuzenean saioa izango da hemen Hamaika Telebistan, arratsaldeko 8 eta 4 eta baita ere gaueko 10. Gaurko saioak dakarrenari begira, beste pantailaren bestaldean dugu Koldo Otamendi aurkezlea. Eguerdion, ongi etorri. Eguerdion denei. Gaurko saioak zer dakar? Gaurko saioa grabatzeko Siberuan izan gara, Maule herrian, eta Siberrutz taldearekin egin dugu hitzordua, argitaratu duten disko berria ezagutzeko.
Ziberrutz rege doinuak dituen taldea, Mauleko taldea da. Zer gehiago ezagutuko dugu talde honi buruz? Bai, regea lantzen du taldeak, ez regea bakarrik bere musika kokteleran bestelako erritmo batzu badira, eta disko berri honetan ere nabadira tendentzia berria, hip-hop gehiago dago, dub giroak ere sartu dituzte, raga giroak ere, eta batez ere sakondu dute elektronikan, instrumentu berriak gehitu dira kantuetara, eta disko berri honek badakar nolabait berrikuntza batzuk, ez? Diska berriak aleratu dutela, azaldu duzu, onki gina izenpean, zer esan nahi du horrek? Bai, alaxe da, ongi etorri esan nahi du Xiberutarrez, eta diskoari ematen dion, izena ematen dion kantua hitz egiten du, azken urteotan gurean bizitzen ari garen migrazioaren gaiaz, ez? Bereiek diote Euskal Herria lurralde irikia dela, ongi etorria direla hemen dauden guztiak eta hemendik pasatzen diren guztia beste herri baterako bidean, eta bide horretan onkixina edo ongi etorria ematen die talde guzti horiei. Mezuz beteriko kantuak, beraz, Ziberrutz taldearenak, eta gainera dagoeneko zuzenekoak ematen ari dira baita ere, ezta? Bai, diskoa esango nuke atera zala ekainean errola, eta udaron honetan ere aritu izan dira. Batez ere Ipar Euskal Herrian eta Frantzian aritu dira kontzertuak eskaintzen, gogoz daude hegoaldera etortzeko, eta esan daiteke Ziberrutzen kontzertuak festa moduko bat direla, ez? Reggae musika itzaki, dantzarako bete ematen du, ondo pasatzeko beta, eta beti ere beraien kantuetan esaten duten bezala, ahaztu gabe nondik datozen, nongoak diren, eta zertarako daude musika mundu honetan, ez? Horixe beraz gaurko saioaren aurrera pentsoa, eskerrik asko, Koldo Otamendi, gurean izateagatik. Mi esker zuei. Eta esandakoa gaueko 8ak eta 4 eta gaueko 10etan ikusgai izango duzue musika zuzenean saio hori. Bestalde, Azkue Fundazioak eta Game Erauntziak elkarlanean arituta Jokoteknia bideojokoen 4. euskal jardunaldia antolatu dute, eta azaroaren 6an izango da. Informazio gehiago emango digu Aiara de Urretak, horrekin utziko zaituztegu tarte bat, eta jarraian itzuliko gara Ana Otadui, Bizkaiko Batzar Nagusiko presidentea elkarrizketatzeko. Orain arte. Azkue Fundazioak eta Game Erauntziak elkarlanean onduta Jokoteknia bideojokoen 4. euskal jardunaldia egingo da azaroaren 6an. Ekimenak euskara eta bideojokoak uztartzea du helburu, baita bideojoko zaleen komunitatea sortzearen. Hala, Europako hainbat bazterretako gonbidatuak elkartuko ditu, eta Jordana Kasuso Azkue Fundazioaren zuzendariak nabarmendu du hizlariek hizkuntza gutxituen egoera azaleratuko dutela. Europako hizkuntza gutxituen esperientziak hurbiletik ezagutzeko aukera izango dugula. Hortxe, daukagu Galizia, Gales ere, Bretania, Katalunia, zuzeneko esperientziak ezagutzeko aukera izango dugu. Horrez gain, antolatzaileek erabaki dute euskara inguru digitalean egiten ari den bidea jasotzea. Gauzak horrela, Kasusok aurreratu duenez, aurreko jardunaldietako ponentziak liburu batean bilduko dituzte. Erabaki dugu aurreko 3 edizietako ponentzia guztiak liburu baten argitaratzea. Gainera, Maitane Jonguitu Game Erauntziko kideak iragarri du 4 hitzaldi egiteaz gain, beste 2 kolaborazio ere izango direla. Eta horregatik 4 hitzaldi egiteaz gain, 4 aurkezpen egiteaz gain, bideo bidezko 2 kolaborazio motz ere izango ditugu. Horrez gain, Game Erauntziko kideak adierazi du 3 emakumeek hartuko dutela hitza jardunaldietan. Eta horrekin azpimarratu nahi dugu ere emakumeak bideojokoetara aritzen garela, kontsumitzaile bezala, baina ere sortzaile edo ikerlari bezala. Bideojokoen profesionalak, ikertzaileak eta zaleak biltzen dituen ekimena, Jokoteknia Bilboko Euskararen Etxean antolatuko da azaroaren 6an. Hala ere, streamen bidez ere ikusteko aukera egongo da Azkue Fundazioaren YouTube kanaletik eta Game Erauntziaren Twitch kanaletik. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurko gonbidatua da Ana Otadui, Bizkaiko Batzar Nagusiko presidentea. Eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion, plazer bazuekin egotia hemen.
Esan dugu, Bizkaiko Batzar Nagusiko presidentea zarela, emakume presidentea, duela 6 urte, duzula presidente kargu hori. Zer suposatzen du horrek? Niretako benetan ohore handia da hainbesteko tradizioa dakan erakunde bateko buru edo presidenta izatea, lan oso politza lurraldeko parlamentuko buru izatea, bizkaitar guztientzat ohorea handia da. Zu emakumea zara, presidentea, baina zein da argazki orokorra emakumei begira Batzar Nagusian? Egiza esan, legegintzaldia 2019 urtean hasi zanean, emakumezkoak gizonezkoak baino gehiago ginean, hori historian lehenengoz gertatu zen legegintzaldi honetan, baina gero, batzarkide taldeetan eta alderdietan gertatu diren ordezkapenak direla eta oin esango nizuke gizonezkoak, emakumezkoak baino gehiago direla, baina datu kuantitatiboaz aparte, niri gustatzen jata datu kualitatiboetan begirada jartzea, ezta? Eta ni pentsatzen dut aurrera pausoak ematen ari gazela, bai kualitatiboetan eta baita kuantitatiboetan. Zenbakietara itzuliaz, gure parlamentua sortu zanean oindala 42 urte edo, okerrez banau emakumezkoak 5 edo ziran. Begira, urte hauetan asko hobetu da egoeria, eta ondinoko badakagu zer hobetzerik, baina gero kualitatiboi begiratu egiten badiegu, nik pentsaten dut pizkanaka bagoia zela emakumeok beste leku batzu bebai beteten. Adibidez gogoan daukatoin, normalmente bai udaletxeetan eta baita ere parlamentuetan emakumeak beti egoten dira edo egon dira adibidez gizartekintzako gaietan edo eta kulturan eta aurrekontuak, urbanismoa, garraioak eta olakoak izan dira beti gizonezkoen kontuak. Baina hori zorionez bebai aldatuz doaz eta gure parlamentuan bebai ikusi egiten dugu emakumeak horrelako guztia dira gai importanteak, baina olako gaietan bebai emakumezkoak bozera maile. Beraz, bozeramaileak ikusgarritasuna duten emakumeak, entzuzen zu bezalakoak, horixe ere bada adibide emateko era bat, ez, gizarteari? Ni pentsaten dut, ez da guk dakagun bizibilitateagatik, ero ikusgarritasunagatik, azken finean gu gara gizartearen ereduaga, ez da, bizkaitarro gu aukeratu egiten gaituzte, eta gure ordezkatzen dugun gizartearen islada izan behar gara, baina ondinoko ni pentsaten dute badakagula bebai zerro betxerik, ez da, adibidez, gure lurraldean 112 udalerri hoietan 26 alkate andraskuak eta 86 gizonezkoak. Ni optimistianaz badakigu ondinoko gauza asko dazkagula egiteko, baina asko egin dugu eta bide hortarat goiazela argi daukat. Eta emakumeen representatibitate horrek ere ahalbidetu dezake genero ikuspegia txertatzea politiketan. Pandemiarekin ikusi dugu adibidez, zein nolako garrantzia duen zaintza lanak, erdigunean jartzea, bizitza erdigunean jartzea. Nola ikusten duzu euskal gizartea arlo horretan? Ni pentsaten dut oso sentsibilizatuta dagoela gizartea gai horretan, zuk ondo dinozu moduan pandemiaz geroztik gero eta sentsibilizazio handizagoa dakagula gai horrekiko, zaintzek daukaten garrantzia guztiok aitortu egin behar dutzagu, baina ni pentsaten dut bebai importantia dela aurrera pausoak emateko zentzu horretan kontziliazioan kontua eta ez dela bakarrik emakumezkoen kontu bat, baizik eta zaintzak eta kontziliazioa direla gizon eta emakumenak. Bestela jaidakagu horrela sinisten eta horrela pentsaten ez badugu, nekez egingo dugu aurrera. Eta zahar egoitzekin lotuta badirudi aldaketak etorriko direla Bizkaian, datorren urtetik aurrera, ereduan. Hori da. Sergio Murillo diputatu jaunak berriki batzordean azaldu dago eta baita ere gure aldun nagusiak, Unai Rementeria jaunak, politika orokorreko plenoan bebai, egin beharreko transitzioen inguruan zaintzei lotuta eta unidadi konbibentzialak eta badakigu zer eskareak egiten dituzten gure herritarrek eta egoitzetan bebai etxean egongo lira moduan zainduak izateko behar hori eta eskubide eta bete behar hori, ez da, beraz,
arlo horretan bebai, ni pentsaten dut aurrera pauso importantiak emango direla, eta ilusioz horrelako erronkei bebai heltzeko unean. Eta azken aldian ere, agerian gelditu da, ez da zein errotota dagoen oraindik ere euskal gizartean indarkeria matxista, ez bakarrik emakumeengan, baizik eta baita ere horixe jasaten dutela seme alabek. Hori da, eta hori da, begira, olako gaietaz berba egiten dugunean, amorrua sentitzen dugu lehengo gauzia, izan ere emakume eta umeen kontrako indarkeria matxista horri frenoa ipini behar diogu, badakigu gure erkidegoan urte honetan okerrez banago 2 izan dira eraildako emakumeak, eta zifretara erreparatzen badiegu, horrelako lakra batekin guztiok ipini behar dugu gure alea erasorik ez, ozenki eta gogor oihukatzeko eta neurriak hartzeko zentzu horretan bebai. Hain zuzen ere, hildo horretan lanean ari zarete, legebiltzarretik, lan hildo nagusinetakoa baita berdintasun planak aurrera eramatea, ez? Zer nabarmenduko zenuke? Begira, 2017 urtean Bizkaiko Batzar Nagusiak izan ginen parlamentu aintzindaria, izan ere sasoi hartan estatu mailan Nafarroak besterik ez zeukan onartuta gizon eta emakumeen arteko berdintasun plana, ezta? Hori 2017 urtean niri gustatzen jata nabarmentzea hau batez onartu gendula plan hori, ezta? Batzarkide talde guztiek adostasuna agertu zuten horretan, eta orain buru belarri gabiltza gure bigarren berdintasun plana lantzen. Gainera, ni pentsaten dut prozesu interesgarri batekin, parte hartzailea, gure dugu batzarkide guztiek plan hau eurena sentitzea, horregatik hainbat jarduera aurrera eraman doguz, guztion arteko bigarren plan bat eraikitzeko eta adosteko. Eta bigarren plan hori lantzen ari gara, baina lehengo planetik komentago aldugu adibidez, emakumeek egin duten lana gure lurraldean egin duten ekarpen izugarria hori agertarazteko hainbat ekintza ekimen aurrera eraman ditugula, izan ere neska gazteek erreferenteak behar dituzte, arlo guztietan erreferenteak behar dituzte. Orduan, emakumeen ekarpena bizibilizatzeko hainbat eta hainbat ekimen aurrera eroan dugu, bat nabarmentzearren. Urtero, martxoaren 8an bueltan egiten dugu Bizkaiko emakume hautetzien batzar berezia Gernikan, alderdi politiko guztietako ordezkaritzak bertan batu egiten gara, eta gai bat edo landu egiten dugu, eta benetan izaten da egun polita guztiendako, gainera topagunea, eta adibidez, pasan urtean omendu egin genduzan COVID-ari aurre egiten lehenengo lerroan egon diran emakume ausarta guztiak. Zaintzaileak, erizaina, medikuak, garraiolariak, merkatuetako langileak, emakumeak, hori da ekintza bat oso gogoko duguna. Beste ekintza batzu bebai aurrera ematen duguz gure lurraldeko emakumeek egiten duten lan eskerga handia aitortzeko, adibidez. Oraintzu urriaren 15an dakizu moduan izan dugu emakume nekazal landa eremuko emakume nazioarteko eguna, harreria egin genien gure lurraldeko emakume nekazariei eta aitortza eurek egiten duten lan izugarriari. Arreta berezia jarri egiten diogu hizkuntzari, gure komunikazio guztiak genero ikuspuntutik eta era egokian gure berri ematea. Hainbat eta hainbat dira arlo honetan aurrera ematen ditugun ekintzak, izan ere legegintzaldi hasieran berdintasuna eta gure erakundea ezagutzera ematea izan ziren gure gidalerroak eta horretan gabiltza. Erakundea ezagutzera ematea esan duzu, dela helburuetako bat, izan ere, ez dakit barrutik ere sentsazio berdina duzuen, baina esango genuke nahiko ez ezaguna dela, ez? Batzar nagusietan egiten duzuen eginkizuna herritarren ikuspegitik, ez? Zer nolako sentsazioa duzu zuek? Egia da, hausnarketa hori kideekin elkarbanatua izaten da, eta horregatik, legegintzaldi hasieran hori identifikatu gendun gure helburu nagusietariko bat moduan, gure erakundea ezagutzera ematea, izan ere, bagian ez da guk nahi beste ezagutzen Bizkaiko parlamentua eta bertan egiten duguna,
Bizkaiko parlamentuan erabaki egiten dira bizkaitarron eguneroko bizitzan eragin handia daukaten neurriak, ez da? Adibidez, zer esango dut, zerga inguruko erabaki guztiak, Gernikan edo Bilbon, gure egoitzan hartu egiten dira, edo eta zaintzei buruz gabiltzala, egoitzetako estrategiak eta erabakiak gurean hartzen dira. Gure lurraldea zeharkatzen dauen Bizkaibuseri buruzko erabaki kontu guztiak gure parlamentuan erabakitzen dira, kultura, ingurumena, hainbat eta hainbat gai, eta agian lar ezagunak ez garenez, baina tematia gaienez horre saiatuko gara gure jardueraren berri ematen. Eta hildo horretatik bisitak antolatu dituzue, egunotan, Gernikako juntetzera, herritarrek zuen lanera hurbiltzeko, ez? Zer nolako ibilbidea izango du? Bai, egiza zan, Gernikako batzarretzea gure lurraldeko 3. gunerik bisitatuena da, pandemia aurretik ni pentsaten dut berreskuratuko dugula Guggenheim eta Arte Ederretako museoaren ostian, eta ni pentsaten dut derrigorrezko bizitia dela Euskaldun Bizkaitar guztiontzat. Ara joan da, gure nortasuna eta gure sustraiak hobeto ulertzen dugu ni pentsa. Orduan, orain beharrezkoa da bizita egin ahal izateko aurretikako hitzordua hartzea, bizitak antolatu egiten dira. Bertan ikusi egiten dena da pleno aretoa, nola ez, Euskaldunon ikurrik unibertsalena dan Gernikako arbola, gu bere zaintzaileak hori benetan ohore handia da, liburutegi zabe ikusi alda, arbola azarra, bada plan politza bikaina, ni beti esaten dut, seguramente txikitatik handik dano pasauga, eskolatik edo antolatzen zizkiguten eskurtzino haietan ez da, eta gero bagian ja esan joaten nahiko edadekua izan arte. Ni benetan gonbidatu egiten dodaz Bizkaitar Euskaldun guztia Gernikako paradatzua benetan interesgarriza dalako. Gernikako arbola komentatu duzula, egitasmo bat duzue horrekin lotuta, eta hori sebera da Gernikako arbolaren kimuak landatzea munduko hainbat tokietan, ez da? Nola sortu zen egitasmo hori? Giza da, ia hon 200 urte, Iparragirre kantatu zauenetik emanta zabalzazu munduan fruitua, 5 kontinentetan sustraia botatzen dauz Gernikako arbolak, Euskal diaspora dagoen leku guztizetan, euren ikurra edo euren lotura lurralde honekin Gernikako arbolaren bitartez irudikatu egiten da, eta egia da guretako oso pozgarria izaten dela erakunde desberdinak eskaerak bialtzia, helarazten dizkigute, efemeride importantiak Gernikako arbolaren bitartez oroitu edo ospatu nahi dutela. Egia da, Gernikako bombardaketaren 80. urte hurrena izan zanean guk bultzatutako egitasmoa izan zan, memoriarekin lotura berezia duten gune eta lurraldetan Gernikako arbolak landatzia, Gernikako arbolak dauan bakenaiaren simbolo hori badalako, ez da? Orduan, etxetik hasi ginen, sartat gudan izan ginen, Gernikako arbola bertan landatu genduan, frontea bertan gerran esan egon, baina alargunen herria deitzen zioten sartagudari, bertan gertatu zen. Gure egitasmoa holan hasi gendun etxian, eta gero Auschwitzen landatu gendun Gernikako arbolaren kimua. Beraz, mundu mailan memoriarekin, bakenaiarekin, esan nahi berezia duten lekuetan, guretako oso simbolikoa, importantea, eta da, gure arbolak sustraiakan botatzia. Eta eskari berririk duzue, datorren urterako, esaterako, edota nonbait oraindik ere kimuak horiek landatu ez diren lekuren bat, eta nahi zenuketena? Begira, batzuk badauzkagu kimuen inguruko erabaki hauen eskaerak mailak aztertu egiten ditu, gure gobernu organoak, Batzar Nagusietako gobernu organoak, eta badauzkator badauzkagu batzuk hor erabakitzeko, adibidez pandemia baino lehen etorritakoak, eta orduan gauzatu ezin izan ez genduzanak. Eta gero, aipatzen dozun nahien edo proiektu horien artean, Hiroshima eta Nagasaki badaude aspaldidanik aklimatatzen
ekimu berri bi, gogoratu Hiroshimako alkatia Gernikan egon zala bebai, ondala urte batzuk, pandemia baino lehen, Jinko Biloba euren arbola sakratua landatu genduen Europako parkan, eta bueno, proiektu esanguratsua politzak hor buruan dazkagunak. Horixe bera da baita ere, Europako edota munduko beste erakundeekin harremana izateko moduetako bat, ez? Nolakoa da harreman hori beste instituzio batzuekin? Begira, Gernikako batzarretxean hainbat izaten dira jasotzen ditugun kanpoko bizitak, ez da, eta bizita ofizialak eukiten duguz bertan. Oindala gitzi egon ziren Europar Batasunako enbaxadoreak, Esloveniako enbajadoreak proposatuta, ona etorri ziren gure herria ezagutzera, eta guretako oso importantiak izaten dira olako bizitak, eta gure saiakera guztiak ipinten duguz, gure nortasuna, gure identitatea, gure sustraiak ondo azaltzen, eta hainbat izan dira atzerritik etorritako enbaxadoreak, hori aipatzen dotzudanak, edo Korzegako presidentia beba izan gendun. Mundura zabalik gauden herri bat ga, eta plazer bat izaten da eurekin harremanak eta mantentzea eta hastea, eta asko etxo izaten dira proposaten edo ideia guzta biten jakena eta iragartzen dizkigutena gustatuko litzaiekela Gernikako arbolak euren lurraldeetan sustraia botatzea, eta guretako aukera aparta izaten da gure herriaren berri emoteko. Igandean ospatuko da Eskozian, COP26 goi bilera hori, klimaldaketari aurre egiteko politikak edo neurriak hartzeko, izan ere jasangarritasuna, ingurumena, lehen lerroan dagoen erronketako bat da. Horixe ere islatzen da batzar nagusian? Guk batzordetan eta izaten ditugun eztabaidetan eta gogoetetan edo eta plenoetan bebai, taldeek eta guztiok kezka hori agertu egiten dugu, eta 2030 eta ODS-ekin guztiz lerrokatuta gaude baita ere, eta guretik bultzaten diran politikak, ez da, trantsizio desberdinak, eta azken finean pentsatzen dut horrela izan behar dela, guztiok oso konbentzituta egon behar garela zentzu horretan aurrera egiteko, eta gure ondorengoi lurrona izteko, ez da, eta mundu hobea itxi behar diegu. Mugikortasunarekin lotuta, adibidez, Bizkaiko batzar nagusian zenolako neurriak aurre ikusten dira? Mugikortasunarekin begira, atzo adibidez, Tafaren inguruko eztabaida ekarri zuen Alderdi Popularreko ordezkariak, edota metroaren inguruko eztabaidak baita esaten dira, eta supersurraren ingurukoak, lurrazpiko tunalena, gurean badaude ere proiektu interesgarriak aurrera eramateko eta bietibe bizkaitar guztion bizikadidadea hobetzera doaztenak. Hildo honetan, aste honetan bertan aurkeztu egin da, BBK Kuna, izeneko garapen jasangarrirako helburuen etxe hori. Zuretzat ze suposatzen du horrelako ekimen batek? Benetan interesgarria eta aitzindaria dela pentsa egiten dut, ez da? Lehen aipatu egiten ginen helburu horiek, jasangarritasun helburu horiek lortzeko guztio gure ekarpena eta gure alea jarri egin behar dugula. Horregatik Bilboko erdigunean horrelako etxe bat, gune bat egotea hausnarketetarako, elkarlan publiko-pribaturako, prestakuntzarako, formakuntzarako, ni pentsaten dut txalotzeko moduko ekimena dela, eta arrakastarik hoberena opa diot guztion mesederako izango dalako. Baita ere, kultura sustatzeko planak ere sustatzen dituzue, besteak beste, 2 urtez luzatu egin duzue, Bilboko operarekin sinatutako lankidetza. Zer suposatuko du horrek? Horrek suposatuko du, hori 2016 urtean hasi genduen hitzarmena luzatzea, eta gure asmoa da opera lurraldeko bizkaitar guzti hori, bizkaitar guzti hori zabaltzea, orduan, guk eskuratu egiten dugu sarrerak lankidetzaren bitartez, eta gero lurraldeko 5 elkartei ematen dizkiegu sarrera horiek, dantzariak, aktoreak, musika eskolak, gazteak, gure duguna da opera lurralde guztira zabaltzea. Herri txikitako
biztanle bai aukera izatia operako ikuskizun bat ikusteko. Eta kultura diosula niri gustatzen jata aipatzea edo goraipatzea Euskal Herriko Unibertsitatearekin, Arte Eder Fakultatearekin daukagun lankidetza hitzarmena izan ere, Bilboko erdigunean daukagun egoitza zentrikuan gazte sortzaileek euren lehenengo aukeria izaten dutelako euren esposaketak aurrera eramateko eta ekimen hori ekimen kutuna da guretako eta ilusio handiarekin hartu egiten ditugu gazte sortzaileak geurean. Entzuzen hainbat erakustaldi, erakusketa, hobeto esan da dituzue martxan gaur egun, zeintzuk dira eta non daude ikusgai? Bai, bihar arte, bihar azkeneko eguna Argizaiola trofeua dakagu argazkilaritzaren ikurrik saririk ospetsuena gurean egon da ikusgai. Gainera aurtengo saritua emakume bat izan da, Eba, eta niri hori olako gauzak asko gustatzen jataz, emakume bai aitortza merezi eta behar dutelako, baina ez nadin nahaztu dakagu. Momentu honetan Argizaiola trofeua bihar arte ikusi aldala geurean, baita ere Abienadeko museoan dakagu ikusgai Eulalia Abaitua lehenengo euskal emakume argazkilaria, bere omenez egindako erakusketa benetan interesgarria. Gero badakagu datorren hilean 15 beste erakusketa interesgarri bat. Egia esan, Bizkaiko Batzar Nagusiok badakagu arte sorta bilduma interesgarri bat, 80. hamarkadan hasi zana eta 80. hamarkadakoa esponi du gendun eta gure asmoa da 80. 80. erakusketa bat antolatzia gure egoitza zentrikoan, baina hori dinodan moduan datorren hiletik aurrera, 15etik aurrera. Da gero datorren urtera begira, badazkagu hor, UPV-rekin lankidetza horren fruitu izango diren erakusketa, baina gure agendaren bitartez jakingo dozue horren berri. Badirudi ez, pizkanaka, pandemiaren egunez egenak atzean usten ari garen honetan, agenda ere berreskuratzen ari dela, ez? Igande honetan bertan ere antolatu duzue Burdinola ibilbidea. Zorionez, danon zorionerako agendaia berreskuratzen, aukera paregabea igande honetan Burdinolen ruta hori egiteko, taldeka antolatu da, ausartentzako, 22 kilometro dira, baina benetan patrimonio eta eskualdeak daukan patrimonio ondare aberasgarri hori horretaz disfrutatzeko aukera paregabea eta ni amendik animatu guztio bertan parte hartzera. Horixe da, azken finean ez, Bizkaiko Batzar Nagusiarekin harremanetan egoteko moduetako bat, baina parte hartzeari dagokionean politikan ez, jakina da garrantzi handi hartzen duena, herritarrek ere beraien iritzia ematea eta parte hartzeko uneak izatea, nola bideratzen da hau Batzar Nagusietan? Oso interesgarria egiten dozun gogoeta hori, izan ere gure dugu izatea, guk ordezkatzen dugun herritarren isla edo reflejua izan biga. Hortarako herritarrek bide desberdina dituzte Bizkaiko Batzar Nagusietan parte hartzeko, adibiderik gertuena aipatuko dotzut. Bihar aurkeztuko dira Bizkaiko Batzar Nagusietan lurraldeko aurrekontuak, datorren urteko aurrekontuak, eta gure araudiaren arabera herritarrek 10 egunetan zehar euren alegazioak aurkeztu ahal izango dizkiete aurrekontuei. Bihar jasoko ditu aurrekontuak, beraz, 10 eguneko alegazioetarako epe hori bukatuko da okerrez banago azaroaren 12an. Erraza, gure webgunearen bitartez, herritarrek euren kezkak, euren iradokizunak, euren aportazioak, alegazioak egin aldizkiete aurrekontuei. Foru arau proiektuetan bai gauza bera, jasotzen dugunean eta tramitazioa hasten danean, herritarrek alegazioak aurkeztu aldizkiete gure foru arau, guk egindako legei. Beste modu bat parte hartzeko oso interesgarria da,
herritarrekiko batzordean parte hartzeko aukera daukate. Herritarre bai norbanakoek edo eta baita ere elkartek, ezta? Hortarako eskaera egin behar dute, mailak tramitera onartu egiten dauz eskaera horiek, eta gero batzorderatzeak izaten dira, herritarrek euren kezkak, kesak, iradokizunak helarazteko Bizkaiko parlamentuan. Gure web orriaren bitartez, zabalik gauz, iradokizuna gugana jo atarian euren zalantza, kesa, gogoetak helarazten dizkigute, eta ni pentsaten dut, azken finean, aberazgarriak direzela, bertan hartzen ditugun erabaki neurrietarako. Aukera egon badago, beraz, baina zein da balorazioa parte hartze horri dagokionean? Hori bebai aztergai izaten dugu, eta gure araudiaren arabera adibidez, urtero txosten bat eztabaidatu edo txosten bat plazaratu behar da, herritarrekiko batzorde horretan egindako saioen ingurukoa. Gu saiatu egiten gara, herritarren parte hartze hori areagotzen eta bultzatzen. Aukeria hor dago eta herritarrek eure eskura dute. Momentu honetan ez dakat buruan ia zenbat ekarpen egin zizkiguten pasadan urteko aurrekontuei, baina beti be animatzea, ongi etorriak direzela guztion ekarpen eta ikuspuntu desberdin guztiak, gure lurraldea anitza plurala da, eta parlamentua bebai horren isla izan behar da. Ana Otadui, Bizkaiko Batzar Nagusiko presidentea, eskerrik asko 11 telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zueri, plazer bat leire. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, gaurkoan Marisa Barrena eta Mikel Albarezekin orain arte. Haupa, Juanjo naiz, Ezpalakeko abeslaria, eta hau da Zatoz.
Eta egunero legez, solasaldiari bide emango diogu, eta horretarako gaurko gonbidatuak dira Marisa Barrena, eguerdion. Eguerdion. Eta Mikel Alvarez, eguerdion. Eguerdion. Apustu etzei buruz, hitz egiten hasiko gara, izan ere Eusko Jaurlaritzak iragarri du neurri gogorragoak jarriko dituela apustu etxeen sarbidea eta beraien izaera mugatzeko nolabait, ez da, ikastetxeen arteko distantziak handituz, establezimenduen kopurua mugatuz, besteak beste sarreren kontrolari buruz ere hitz egiten du, hainbat neurri jarri ditu mahai gainean, baina gero ere ikusi beharko da, praktikan nola eraman daitekeen hori, nola lehenik eta bain lehen impresioa neurri hauek... Nik uste dut neurria jartzieko behar bat badagoela, ez da, arautu beharra badagoela, gero kontua da, ze neurri mota hartzen den, nola hartzen den, eta barrez. Dena dela, neurriekin bakarrik ez dugula uste dut, saiestuko daukagun arazoa, ez? Baina, Euskal Herrian nik uste dut beti izan direla, beti gondela apostu zaletasuna, ez da? Agian ez apostu etxeetan, baina bai lehiaketen ondoren adibidez, frontoietan, eta apostu asko egin dira, eta estropadetan, eta orduan apostuak gurean ez dira oraingoak, ez? Eta orduan hori egun batetik bestera bezingo da aldatu, ez? Gainera, apostu etxeak arautzea nire ondo iruditzen zait, ze hor badago, edo behintzate horrela irakurri dut, ez? Apostu etxeak gehienak edo kopuru handi badago auzorik pobreenetan edo langile auzoetan, ez? Hori bada arazo bat. Zergatik jartzen dira hor, alde batetik merkeagoa delako agian tokia, eta bestetik interes badagoelako erakartzeko, ez? Orduan ez da bakarrik ikastetxe eta distantzia badago beste handi bat horrez, ni behintzat lan ikusten dut edo lan irakurri dut. Nik uste badagoela horretal bat legearekin aurregin altzaiona behintzat muga batzuk jartzeko posible dena, ez? Apur batzuk apuntatu duzun zentzu horretan. Baina gero badago esparru kultural bat, eta ez bakarrik Euskal Herrian berezkoa izan daitekena, baina batez ere, zuk esan bezala, krisiari lotua eta espektatiba faltsu eta individualista batzoi lotua. Eta horrekin behar den pedagogia asko sakonagoa da. Eta esango nuke ere, pedagogia bakarrik ez, baizik eta langile klaseari edo horrelako auzoetan bizi direnei beste espektatiba batzuk ere mahai gainean jarri behar zaizkiola. Eta gero aipatzea ere, ez dela lehenengo neurria hartzen dena, ze uste dut Eusko Jaurlaritzak lizentziak mugatu zituela aurretik, eta estatuko gobernutik ere, Alberto Garzonen ministeriotik ere, adibidez oso sonatu izan zena, ez? Apostu etxeen publizitatea futbol taldei derrigortu zieten. Orduan, pausu batzuk eman direla argi dago, baino mailan aipatu den bezala, ezinezkoa da horrelako arazo estruktural bati, soilik legeekin edo muga hauekin aurre egitea. Gero badaude movimentuak, herri mailan badago esan edo ardura hori, ez? Esate baterako badaude taldeak ludopatiaren inguruan lanean daudenak, baina talde horietara jotzea zaila omen da ludopatia gaixotasun bat azken bat edo daukan erentzat, ez da? Normalean horra jotzen omen dute, bikotekideak edo gurasoak, gaur egun guraso asko jotzen omen du, gaztea daudelako ludopatian sartuta, ez? Eta ez ari bakarrik apostu etxeak, apostu etxea da gauetik gaia, baina hor badaukagu bere errez jotzeko online edo telefono batetik egin aldugu edo zein ordutan, ez? Zuk esan duzu langileen kasua, ez? Langileak azkenean hilera maierara heltzen ez direnean orduan jotzen dute, horregatik jartzen dira behar bada auzo horietan, ez? Baina gazteek batzuetan ez dutelako etorkizuna ikusten edo asperduragatik edo jotzen dute horra, ez? Errezera edo onlinera edo... Eta online hori adibidez legez arautzea asko zailagoa da, esango nuke, inkluso Europa mailako legislazio bat existitu beharko litzatekeela horrelako kasuak arautzeko eta gainera web orrialde batera sarbidea edonor dauka eta hori mugatzea oso muga lausoak dira. Eta gero esango nuke ere, uste dut gazteen mailan apostuek betetzen dutela funtzio bat, agian drogak ere, beste droga mota batzuk bete dezaketena, hau da, zuk bilatzen duzuna, espektatiba faltsu batzuen aurrean, espektatiba zel batzuen aurrean da, epe motzeko satisfakzio bat, epe motzeko onura bat. Eta horrek ematen dizu, ez? Uneko joko horrek eta horrelako mekanismo apur bat biziosoek, orduan hori ere mahai gainean jartzeko. Permina bada, ez? Nolabait hori betetzeko, ez? Ez da bakarrik emozional ere bada, ez? Betetzeko eta gero nik uste dute
pandemia garaian ere, deno jo genuela asko beste gailuetara, ezta? Eta hor ere, onlinera ohitura hartu dutenak, online jokoetara, gero hor ere badago beste jende bat ezin duena hori utzi, ez? Eta esaten dutenez, hor sartu, rotonda horretan errez sartzen dira, edo gara, baina gero rotonda horretatik nola irten, oso zaila dela gero hori ustea, ez? Eta gero, batzuk ez dutela konturatu ere ez egiten ludo bat direla, hor gaude, baina nik utziko dio, nik gutxi egiten dut utziko diot, baina gero eta zailagoa dela ustea, horregatik, eta gero horren inguruan dauden interesak, ez? Baina gure galderari erantzunez, nik uste dut arautzea ondo dagoela eta arautze hutsak ez duela konponduko Mikel Edinoen bezala. Aurre pedagogia handia egin beharko dela. Bai, nahiko irakurketa oso otua egin duzue bion artean azkenean gai sakon eta arazo sakon honen inguruan. Aurrera jarraituko dugu eta beste gai bati ere helduko diogu. Eta horixe bada Bergaran eraiki nahi duten proiektu baten arira bertan paper hondakinak deseustatzeko errekuntzaz edo piroliziz erregai kimikoekin ekin, ezta? Kritika handana sortu dituen proiektua da, batez ere osasunerako eta baita ere klima eta ingurumenean sortu ditzakeen ondorioak direla eta kalera atera gara, Bergarara joan gara hain zuzen, auzokideekin hitz egiteko eta hauxe da esan digutena. Jaurlaritzaren eskutik Bergaran pirolizi bidezko proiektu bat jarri asmo dute. Hain zuzen eremu honetan eraiki nahi dute Basalgo auzoan hasiera batean gaur egun zabortegian edo errausketan amaitzen duten paperaren industriako azpiproduktuak kudeatzeko irtenbideak bultzatzea da proiektuaren helburua. Herritar askoren ustez ordea hondakinen balioztatze edo errauste bidezko deseustatze jarduera bat da eta kezka agertu dute proiektuaren aurrean. Bergarara hurbildu gara herritarren ahotsa jasotzera. Udaletxetik bialduzke zirkular, zela proiektua diputaziokoa dela eta aurrea dira eta hori. Incinera horra jungo dela eta hori, estatu mailakoa, lehenengoa izango dela, estatu mailako, danak, papel danak hemen errotzeko. Usainak eta atzen mahu, horretako izango litzake, aizia nundi joten da bena, ara joten mahu, dana aizia doia, aizkia eta keiak eta dik beste danak bera. Gora joten behar, beste, hauzoa da, Basalgo. Dana kutsatuko lortzake ez, ni pentsa biten dut. Zein ez da, kezkatuta ez. Zuk zeure etxian jartzen batzu eura bezino bat ez da egipa. Handa agroturismo bat, da arepe hango seme batek esan dauzela kezkauta dauzela ez. Gentiak kezkauta da, neuride, zezango izote, hauzo nahontakan hori basarria bertan daude eta aztein. Eguneroko bizitzaiteko, nahiz da norbera ez egon hemen. Azke ez da, incinea txo bat, amengo papelak erratzeko ez, a nivel nazional. Bakarrik, danak erreko dia, hemen niri esan dibatzen ez. Hemen azpiko basarri hau, ez da hongo 500 metro ez dira hongo. Gero hortikan azpikuak eta gero hor gora da ona, goian da azpiraldea, eta gero honea, segun zelako aizia jotzen duen, honea etorreko da, bai. Oain, auzo dana oso irikia da, ez da zehatzuta esatei, baina oain momentu aramen bertan daudenak, hogei azpitik egongo dira. Zaldibarreko zabortegira iristen ziren loi eta hondakinen artean dozenaka 1000 tona paper industriatik iristen ziren. Paper fabrikak orain hondakin horientzako irtenbide bila dabiltzala horiek bultzatutan Bergaran abiatu nahi dute proiektu bat. Eta Basalgo auzotarrek Zaldibargo itxura izango ote duen beldur direla adierazi digute. Hori da beste bat. Bildur hori betik egongo da. Hain zuzen jendaurrean jarri duten informazioaren arabera, enpresaren asmoa da urtean 155.000 tona paper hondakin kudeatzea, eta paper errefusak eta destintatze prozesuko eta araztegietako loiak hartuko lituzkete.
Entzun ditugu auzotarren iritziak proiektu honen arira eta ulertzekoa bada, ez? Azken finean, bai, paper industriak badu hor zer egin, ez? Paper hondakin hori egin, behin Zaldibarko zabortegia itxita, baina ingurumen natural batean horrelako proiektu erraldoia jartzea etxeen ondoan eta horrek ekarriko duen ondorio guztiekin, ez dakit ez. Ikusita, Zaldibarkoa hurbil bizi izan dugu, ezta? Hurbil bizi izan dugu, nik uste dut Euskal Herri osoan, baina guk geografikoki hurbil daukagulako, ezta? Eta hori ikusita, eta hor gertatuta, honek ematen dit, izugarrizko beldurra eta izugarrizko itogarria, ezta? Eta gainera zelako inguruan, horre irudietan ikusitan inguru horraz, ni baserritarra naiz jatorriz, eta ikusten ari naiz, azken boladan, enbeste lur, betiko lur emankorrak izan direnak, alde batetik olakoz betetzen ari direla, edo ez dakit, bidez, zementoz porlanez betetzen ari direla, ez da? Ze lur utzi behar dugu guk urrengoentzat, ez? Horrenik kezkatzen hau benetan, ez? Eta gero, hortik irtengo den, ez dakit, kea edo, ze inguru horrek aipatu duten moduan eusokoak, ez? Zer irentziko dute, zer jango dute horko animaliari geratzen bada landa horietan, ez? Orduan, nik uste dute kezkagarria dela, niretzat oso kezkagarria da, ez? Nik uste dut, Zaldibarreko hondamendiak utzi dituen lekzioen artean, ez? Zabortegiaren kudeaketa zaratago badagoela industria hondakinen eztabaida. Herri honetan asko eztabaidatu dugu hiri hondakinen inguruan, batez ere Gipuzkoan gertatu zen afera guztiarengatik, baina oso gutxi eztabaidatu dugu industriak sortzen dituen hondakinen inguruan. Eta uste dut hori mahai gainean jarri behar dela. Claro, hor, nik uste dut momentu honetan agerian geratu dena da, hondakinen kudeaketa bera baino gehiago, garapen eredua nola daukagun diseinatua. Hau da, baditugu industria batzuk horrelako hondakinak sortzen dituztenak bai edo bai, eta horiekin tratamendu bat egin behar da. Orduan, bi aukera daude, edo goaz trantsizio batera, edo goaz alden moduan horrelako hondakinak kudeatzera. Eta bigarren aukera horretan, ere bi alternatiba bakarrik ikusten ditut. Alde batetik horrelako makroproiektuak sortzea, nire ustez bideragarriak ez direnak ekologikoki eta gizartearentzat ere kaltegarriak direnak, eta bigarren alitzateke, orain arte, hondakinen turismoa bezala ezagutu duen hori, hau da, hondakinak beste leku batzutera esportatzea, tasa edo diru bat ordainduz. Eta hori ere, izango litzateke apur bat, Euskal Herrian arazo atzeratzea eta beste leku batzutera eramatea. Orduan, benetan eutsi behar zaion gaiari da apur bat, ez? Garapen ereduaren gai hori. Eta nik ikusten dut, kasu honetan, apur bat, Eusko Jaurlaritzan tendentzia aldaketa bat edo diskurtso aldaketa bat. Zegia da, une oro ari direla trantsizio berdearen inguruan hitz egiten, baina dagoeneko bi pirolisi proiektu ezagutzen ditut nik behintzat. Bergarako hau, eta gero Bilboko portuan Repsol ere planteatzen ari den pirolisi proiektua. Eta hori oso lotuta dago Zabalgarbiko, apur bat erraustegiarekin, Bilboko erraustegiarekin. Eta uste dut, edo herri eztabaida bat ematen dela honen inguruan, agente guztiekin, ez bakarrik enpresekin, ze enpresek epe motzeko etekina bakarrik ikusiko lituzkete mai gainean, apurua logika horretik egingo lukete irakurketa, edo gaude kondenatuta horrelako makroproiektuak eta tratamendu zentroak sortzera eta erreproduzitzera. Eta gero, nik uste norbanakoak ere badugula zer esan o zer egin, ez da? Gero eta paper gehiago ere erabiltzen dugu, ez? Aurreko belaunaldiekin alderatuz, beha zenbat paper erabiltzen dugun, ez? Egiten baduzu, sukaldetik hasi, zerbileta direla, sukaldeko papela dela, ez dakite, mukizapiak direla, ez da, hainbeste paper erabiltzen dugu lehen esenek erabiltzen, orduan. Guk ere, agian, gure ereduare planteatu behar da, guk, orbanakok, eta gero herri mailan, ez? Zertarako erabiltzen duen beste papel, zergatik erabiltzen duen beste papel. Badagoela, paperera hortxe martxan dago, nik ezagutu dut herri hau jurretan dugun papelera hori gabe. Ezagutu dut Ibai Zabal garbia, ezagutu dut Ibai Zabal gure amakean errepa garbitzen, ez? Eta gero ezagutu dut
papelerak egin duena, papelerak ero ordean, papelerak guzten duenari buruz ari gara, papelerak egiten duena, zergatik erabiltzen duen beste papel, zergatik erabiltzen duen beste, zergatik egiten duen, hau, neuk egiten dudan adibidez, gailuarekin egin dezakedana, ez da? Aldatu behar dugula gure bizitzeko era beri pentsatzen dute. Baina, zuk esan duzunarekin zehara ados nago, Bai, eta gero nik uste momentu ezin hobea dela gai honen inguruan hitz egiteko, ze justo hurrengo asteetan Glasgown klimaren inguruko gailurra egongo da. Orduan, nik uste horrelako gaiak mahai gainean egongo direla, bai garapen eredua, eta baita ere, horrelako materialekin, hegoaldeko herrialdekin daukagun harreman mota, eta kontsumero eredua ere bai. Kultura aldaketak aurrera eramatea, eta guretik astetik eredu aldaketara arte, ez? Hori dela bidea azken finean. Aldatzen joan behar dugu, denok eman behar ditugula, nik pentsatzen dut, uste dut pausuak, ez? Aldatu nahi badugu, bestela horrela bizi beharko dugu, ez? Halako tximiniekin eta halako kutsadurarekin. Eta hori lehen esan dudan, ez da? Ze herri utzi nahi diogu urrengoi. Horrelako proiektuek izaten duten inpaktuei buruz ari gara orain, baina hitz egitengo dugu baita ere enpresa handiek duten inpaktuei buruz, ez bakarrik gurean, baizik eta baita ere herrialde txirotu edo pobretuetan, ez? Eta horren aurrean baita ere enpresa transnazional hauek aurrera eramaten dituzten giza eskubideen urraketen aurrean Euskal Herria Kapitalari Planto plataformak proposatu du enpresa transnazionalen euskal behatokia sortzea. Gorka Martijak azalduko du hobeto. Euskal Herria Kapitalari Planto plataformatik plazaratu berri dugu enpresa transnazionalen eta giza eskubideen euskal zentro bat sortzeko proposamen bat. Kapitalari Planto hainbat eragile sozial eta sindikale geratutako plataforma anitz bat da, nun Euskal Herritik eta Euskal Herrian eragiten diren kapitalaren inpaktuen inguruan lan egiten duena ikuspuntu eraldatzaile batetik, ezta? Orduan, zentzu honetan, hau izango litzateke, datozen hilabete eta urteetarako gure proposamen nagusienetariko bat. Zergatik uste dugu beharrezkoa dela honelako zentro bat martxan jartzea? Gaur egungo ekonomia internazionalizatuan, enpresek hainbat herrialdetan dihardutenean, sortzen direlako batez ere enpresa handienen bitartez, inpaktu eskor sistematikoak transnazionalak diharduten esparru desberdinetan, ezta? Komunitateen gain, gizarteen gain, lan baldintzen gain, giza eskubideen gain, eta uste dugu... Horixe Gorka Martijak azaltzen zuena, proiektu honen behar hori izan ere jakina da, ezta, enpresa transnazionalek, enpresa guztiek bezala, etekina bilatzen dutela, eta bigarren plano batean usten dituztela giza eskubideak beraiek, baina ondorioak egon badaudela. Eta ez dakit gu ere, herritar bezala, norainoko ideia dugun, horren inguruan, edo eta horren inguruko hausnarketak egiten ote ditugun. Noraino egiten dugun, egia esan, argi dago, hemengo enpresak batzutan kanpora joaten direla, eta uste dut, helburua etekin ateratzea dela, horretarako joango dira. Eta hori zuertatzen denean, gehiago arduratzen gara batzuetan, etxekoren bat edo badoa, ze baldintzatan joango den, eta barrez, uste dut, orokorrean gutxiagotan arduratzen garela, hangoak nolako baldintzatan lan egiten duten, edo nolako duintasuna zaintzen den, baina, ez dakit hori da nire impresioa, ez dakit datorik ez daukat, baina... Nik uste dut ekonomia eredua globala apur bat horretan zentratu dela eta horretan oinarritu dela, ez? Hau da, hirugarren munduko, gaizki dituriko hirugarren munduko herrialde horietara produkzioa eramatean, eta apur bat just in time edo, ez? Justo a tiempo delako sistema erabiltzen. Ez dakit goratzen zarete, baina Egiptoko Suezeko kanalean nola geratu zen barku bat hor, kasi ezin zela atera. Horrek mundu guztiari eragin zion. Barku bat justo hor, bazterren geratzen delako mundu guztiari eragiten dio. Horrek erakusten du sistema honen apur bat ahuldadea edo nola dagoen egituratuta mundua.
Eta gero esango nuke ere, badagoela apur bat mantra diskurtsibo bat, non ematen duen Euskal enpresek ez dutela horrelako, ez, giza eskubideen urraketarik egiten, baina orain dela gutxi Omalek, ez, Gorkaren erakundak atera zuen informe batek dio, bai Mexikon eta Kolonbian proiektu ezberdinetan hemengo enpresek giza eskubideen urraketak egin dituzten munduko beste enprese guztia bezala. Azken finean daramatelako, ez da? Azken finean helburua dirua ateratzea delako, ez da? Esango nuke, ez dela ereduaren akats bat horrelako giza eskubideen urraketak egitaz, baizik eta eredua bera dela. Hau da, 3. mundura doazte edo hegoaldera doaz, apur bat langileen eskulana merkeagoa delako eta apur bat han produzitzea kosteak gutxiago direlako. Orduan, eredua bera da auzitan dagoena. Eta ez hori bakarrik, baizik eta esango nuke ere, kanpotik Euskal Herrira datozen enpresek ere, dituztela horrelako praktikak. Azkenan bilatzen dutena da, kenkari fiskalak izatea, langilei gutxiago ordaintzea eta horrelako estrategiak bilatzea. Eta apur bat, proposamena nik ondo ikusten dut, horrek ere argi apur bat bota dezake horrelako praktiken inguruan. Agian, muturreko gertakizunak gertatzen direnean, konturatzen gara zen nolako inpaktuak sortzen dituzten, ez? Adibidez, indigenaren bat erailtzen dutenean, lurraren defendatzailearen bat erailtzen duenean, mako proiektuen hauei aurre egiteagatik, konturatzen gara zen nolako dimentsio hartzen duen denak, ez? Bai, izen propioiek entzuten ditugunean, ez da? Geratzen gara horrekin, baina nik ez dakit, suertatu zaite, adibidez, Maputxe herrian egotea denbora batean, eta han ikusi dut, ze baldintzatan dauden Maputxe, suposatzen dut beste herrietan antzekoa gertatuko dela, ez da? Eta haien rebindikazioa, ez da? Lurra, euren lurraz jabetzen ari direla multinazionalak, ez? Eta haien uraz, nik ikusi nuenean lehenengo karteletan eta ura, haien ura, agua, hori eskabide gisa, hainbeste, ze gertatzen da? Coca-Cola ari zaigu ura kentzen, eta urgabe geratzen ari gara gure animalientzat, gure lurra lantzeko, urgabe geratzen ari gara. Coca-Cola dinodan bezala beste batzuk ez, nigo nintzen inguna, Coca-Cola zegoen etxuraz, eta esaten zuten, baina ze larritasunez. Eta gero, zuk esan duzuna, azken baten eskulana, merkeagoa, han merkeago egiten dutelako, zergatik doa Coca-Cola Txileko Maputxe herrira, edo beste leku batera, merkeago lortzen duelako. Orduan, hor dago nik uste dut, ez? Bai, eta dituzten traba juridikoak apur bat murritzakoa direlako hemen baino, ez? Baita. Eta gaina nik ere uste dut, nazioarte mailan apur bat asimetria juridikoa dagoela. Hau da, inbertsioak eta enpresen eskubideak oso ondo babesten direla. Hau da, herrialde batek, enpresa baten kontra egiten badu, sekulako santzioak ditu. Osa, ezin du horrelako akordio bat bertan bera utzi. Baina aldiz, giza eskubideak defendatzeko marko juridikoa oso lausoa da. Goratzen zarete Rana Plazan gertatu zena, ez? H&M zara eta horrelako enpresekin, hor, epai bat ateratzeko, uste dut 10 urte pasa zirela. Eta azkenean, hartu zen erabaki bakarra zen, enpresa horiek kalte ordain txiki batzuk ordaintza, eta etorkizunera begira, konpromiso lauso batzuk hartzea. Etzen nola erregulazio irmo bat, enpresen eskubideekin geratzen den bezala. Orduan, horre ere asimetria horri buelta bat ematen, uste dut horrelako proposamenek aurrera egiten dutela. Bai, izan ere, jakina da, ez, blindaje juridiko bat dutela enpresek, adibidez, ondorioak izan arren, beraien jardunarekin jarraitu ahal izateko, giza eskubideen gainetik baita ere, eta horri nola heldu, ez? Horixe bada, globalki dagoen erronketako bat, baina egin daitekena hemendik eta kapitalari plantok proposatzen duena da, behintzat informaturik egotea, eta administrazio publikotik ere, horixe bestea, ez? Bai, hori garrantzitsua iruditzen jat, egia esan. Eta gero berriro gure arlora joan da, ezta? Norbanakoen arlora joan da, karo. Horre zer da, zergatik erosten ditugu Peruko zainzuriak esate baterako Nafarroak erosi beharrean, ez? Merkeagoa direlako esaten dugu. Nola izan daiteke Peruko zainzuriak bidai guzti hori egin dutenak Nafarroak baino merkeagoak izatea, ezta? Hor, argi eta garbi dago, esplotazioa itzelago behar dagoela. Bai, gero, uste dagoela oraindik nolabait ikuskera aukera bat, eta da, enpresak estatuen azpitik daudela. Eta ez gaur egun enpresak dira estatuaren gainetik edo parean dauden enteak. Orain ikusi dugu Iberdrolaren kasuarekin, ez? Hau da, estatu espainiarrari hor dago baduta dio, eta esan dio, ez badituzu nire etekinak pakean uzten, inbertsioak beste leku batera doaz. Estatutik kanpo joango dira. Orduan ari gara hitz egiten tet-a-tet moduko batetaz, ez? Aurrez aurre dagoen negoziazio bateaz. Asimetria juridiko hori da. Hau da, apur bat, estatua eta botere publikoa berriro ere
goazen maila gainean jartzera eta gainetik jartzera horrelako enpresen aldean, ze bestela horrelako kasuak geratuko dira. Bai, badira kasuak baita ere, enpresek auzibide bat egitea, estatu baten aurka, etekinak ez dituztelako bete ez, eta azken finean, estatuak, enpresa horiei kalte ordaindu behar izatea. Gaintzen duela, ez da, hori da ondoriozta daitekena, orduan, zaila da. Erroka handia gai honetan ere bai, eskerrik asko Maiaren bueltan egoteagatik Mikel Alvarez eta Marisa Barrena, eta laizter tarte baten ondoren eguneko albiste nagusia Carolina Suarez Melkidaren eskutik. Ondo izan. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, Zoom modura.